zortzirak eta hogeita magost minutu, gurean gaur konbidatu Nerea Kortajarena EH Bilduko talde parlamentariko bozeramalea, egunon ongietorri, naizela. Egunon. Unoste berezi xamarra joan dela, Durangoko azoka izan dugu protagonistetako bat, ezakit bertaratzerik izan duzu? Bai, beti bilatzen da tartetxoa Durangora juteko. Ze, bueno, nik uste dut badala momentu, hola urteko momentu polit bat, pandemia ondoko buelta ere oso politia izan du da, usta oparoa zion, eta bestetik badalako plaza bat baita ere, baspaldiko lagunak ikusteko, hola telebistatik eta ezagutzen dituzun hoie gertutik ikusteko, eta bada plaza ederra bai. Bueno, valorazio baitorna egin dute antolatzaileek, salmenta handiak izan direla diote, Euskal sorkuntza sustatzeko horrelako plazak beharrezkoak izaten jaitzen dute. Bai, oso beharrezkoak, baina gero nik uste beharrezkoa ere badala Durangoko azokan plazaratzen diran konsumo ohitura horiek euskal kulturarekiko konsumo ohitura horiek ba urtean zehar ere zabaltzea, ez? Ez dadila hori bilakatu bakarrik uneko momentu txiki hori, baino bai guzta oparoa izan du da eta espero dugu han erakutsitako zaletasun hori urtean zehar mantentzea. Bueno, aste berezia joan dela, ez bakarri Durangoko azokari dagokionez, Osakidetzari dagokionez ere bai, inoizko krisi handienean murgilduta dagoela esatera ausartuko gara, garrua betze dimisio osasun profesionalen plantuen erdian, osasun sailburuak eman ditu zenbait azalpen, nahikoak dira azalpen horiek? Hombre, azalpenak ez dakit eman ditu, berak deitu zuen krisi handi honen leherketa hori ematen danean, premiazko bilera bat izan zuen Urkullukin, medioak deitu zituen azalpenak emateko eta azalpen gutxi eman zituen. Apenas azalpenik eman zituen, ez? Ikusiko dugu zeintzuk diren legebiltzarrean ematen dituen azalpenak, baino uste dut herritarrek merezi dutela jakitea zer ari den gertatzen. Ba, segurazko gauza asko ari dira gertatzen, ez? Baino agerian geratzen dana da, ba, gauzak gaizki egiten ari direla. Hori esaten nahi zaizkigute, ba, aspalditxo, ba, Osakidetzako tripetatik eta bihotzetatik, ez, profesionalak, ze hau ez da oraingo kontua, gustet pandemiak agerian utzi zituela hainbat gabezi, atzetik zetostenak, horren ondoren, hainbat gauza gertatu direla, baino denbora guzti honetan osasun arloko profesionalak eta han eta hemen sortu diren zuek erakusten dute Osakidetza auzian dagoela, ez? Ze gogoratu nahiko nuke fetxa hauetan lehen urtean geundela lehen arretaren kolapso egoera batean. Ze gauzak hain azkar pasatzen dira astu egiten direla, ez? Baino lehen arretaren kolapso batean egon ginen orduan. Nik uste ez dala ua errekuperatu. Kalera atera ziren profesionalak orduan, kalera atera ziren herritarrak lehen arretaren egoera hori salatzeko, ondoren etorri ziren Gotzone Sagarduiren adierazpenak, esanez kultura aldaketa batera bagindua zela, haieke kasualidadea gaizki ulertu genitun danok, ez? Gero etorri zan Bidasoako unitate kirurgikoaren kontua, ura ere erabaki unilateral bat, Basurtoko unitate kirurgikoaren leku aldatzea etorri zen ondoren, baina aurretik zeuden OPEak, aurretik zeuden arretagunen ordutegien murrizketak, herritarrek ere ikusi dute aurtengo udan nola ambulategiak itxi diran, uste dut, hau badala arazo potolo bat, arazo larri bat eta eskatzen ditunak, arazoaren muinera dozen neurriak hartu alizatea. Aipatu dugu behar badatzen aspaldiko krisi handiena dela Jaurlaritzak duena une honetan. Entzun diogu Urkullu lehendakariari asteburuan esaten egoera nolabait onbideratzeko aliginak edo egiten ari direla. Aldiz profesionalak entzun ditugu esaten momentu Osakidetzako inor ez dela horrekin harremanetan jarri. Ez dakit soluzio errezik baduen egoera honek. Ba, segurazko soluzioa ez da errexe izango, baino eskatuko duena da orain arte eman ezten elkarrizketa egotea. Ze elkarrizketarako apelazioak egoten egin dira Jaurlaritzatik, baino justuki hori da falta izan dudana, ez? Zazpaldi honetatik eta ez Donostialdeako osietara mugatutako kontu bat danik esan gabe,
han eta hemen suak piztu direnean, ba, jendeak profesionalek eta adierazi dutena, bada hemen erabakiak hartzen direla, era bertikalean, goitik bera datozten erabakiak dela, erabaki horietako asko zentzugabeak direla, kriterio teknikoen kontrakoak direla, eta hartzen direla, ba, osasun arloko profesional horien irizpideen kontra. Osakidetzako mahai sektorialeko sindikatuak ere, ba, negoziazio mailetik altxata daude aspaldian, eta justuki salatzen dutena da gobernantza eredu vertikal hori. Beraz, bueno, orain elkarrizketarako apelazioak egon behar dira, egoten ari dira, baino elkarrizketarako nahi hori egon egin behar da. Eta elkarrizketa bat ematen danean, premiazkoa da, elkarrizketara joaten diren horiek, bi parteak gutxienez, gauzak aldatzeko borondatea baldin badute elkar errekonozitzea. Eta hortik abiatu behar dira elkarrizketak. Elkarrizketaren behar hori antza ez duzue bakarrik zueke faltan somatu, kasunetan PSko idazkari nagusia, geneko handu ezak esan du asteburuan gozento taldeari eskenitako elkarrizketan, elkarrizketa egongo balitz ez litzatekela sortuko alako krisirik, itxura du PS eta EAJ-aren artean ere arrakala berria ireki duela honek? Ba, seguraski ala da, Anduezaren adierazpenak entzun da, ba, badirudi baietz ez, berak ere onartzen zuen, ba, gauzako hola baldin badago, izango dala arazo bat dagoela. Kontrara ostiralean, Idoia Mendiak, bueno, cierre de filas egin zuen, ez, Sagardo irekin, eta santzuen berrantolak eta horiek beharrezkoak direla. Bueno, arrakala, bueno, ikusi beharko dana da, ba, alderdi sozialista desmantelamentu honi eta murrizketa hauei, eta osakidetzan ematen ari den kudeak eta eredu eta estrategia honekin, ba, men egiten jarraitzeko asmoa duen. EAJ bai entzun dugu, kasu honetan, bueno, gobernuaren ekin bideak edo babesten, Koldo Media Bilari entzun diogu asteburuan esanez, oposiziotik ari zaletera nolabait ere Osakidetza edo kaltetu nahian, zer erantzun gozen jokatik? Bueno, uste dut, hemen badagola modus operandi bat, ez? Eta da, hemen arazoak pizten direnean, arazo horiek edo minimizatu egiten dira, edo arazoak ukatu egiten dira, autokritika minimorik ez da egoten, eta errua beti beste ona da. Kaso batzutan, ba, zesatu dien profesional horiek dira, ba, nola baiten lineakin zehatu ez direnak, jarraitu beharreko bidearekin zehatu ez direnak, eta gero beti dago konstante bat, eta da kulpa beti eta errua beti ba, oposizioarena da, eta bereziki Euskal Herria Bildurena. Ez? Nik uste dut oso argi geratu dela azken urte honetan, suak piztu dituela Gotzone Sagarduiren kudeak eta danak, eta bueno, uste dut, ba, kudeak eta eredu horrek, eta jarraitu nahi izan den estrategia horrek, ez? Edo berak aipatu zuen kultura aldaketa hori gauzatzeko alegin horrek jarri duela Osakidetza polemikaren erdigunean azken denbora guzti honetan, ez? Eta Osakidetzak zenbat behar baldin badu, eta osasun sistema publikoak zerbait behar baldin badu momentu honetan, dela elkarrizketa, lasaitasuna, ez? Eta hitz egiteko aukera hori, baino autokritika beharra uste dut oso agerian geratzen ari dela, ez? Eta esango nuke, bueno, oposizioari dana leporatzeko alegin hori ere, ba, bueno, ja oso rekurrentea den alegin badela, baino ez duela, Osakidetzan gertatzen ari denaren arazoa ez da oposizioa. Zuhurrek nola baitere orain txefokoa Donostialdeko esian du, gerta liteke beste zentro edo eremu batzuetan? Ba, gerta diteke, ez dakigu, gerta daiteke, baina aurretik ere zu horiek piztuta zeuden. Basurtoko unitate kirurgikoan ere, antzerako zute bat egondu da, unitate bihotz kirurgiako unitate hori leku aldatu nahi izan denean, ere, ba, hango profesionalek salatu dute, erabaki hori ere beraien eritzien eta irizpiden kontrartuak izan zirela, esan bezala zu hori ere piztuta dago Osakidetzako mahai sektorialean, aurretik beste hainbat arlotan ere, beraz, uste dut aurretik zabaldua dagoela eta izan daiteke bai gehiago zabaltzea. Bueno, krisi honen erdian iritsi ziren pasaden ostiralean aurrekontuen osoko emendakinen inguruko lehen eztabaida legebiltzarrera
Negoziaketa aldian ezagutu ez genuen aldagai berri bat jarri zuen mahai gainean kasu honetan Pedro Azpiazu Ogasun Sailburuak, zenbait emendakin onartu egingo dituztela adierazi zuen, guztira 30 milioi edo suposatuko dutenak. Ze balorazio egiten duzu? Bueno, guk ez dakigu 30 milioi izango dien edo zenbat izango den. Horren berri ostiralean izan genuen Azpiazuk ola bota zituelako, etzun adierazi ze emendakin izango diren, nola banatuko diren. Ez du ezer aipatu, baina uste dut azkenean badala ariketa bat planta pixkat egiteko, ez? Eta legebiltzarreko rodillo itxura hori ba gerian ez geratzeko, ez? Ze ez dakit, normalean negoziak eta prozesu batean eman beharko litzak elkarrizketa hori, eta gainuntzeko ere jakin beharko genuke zeintzuk diren emendakin horiek, ze emendakinak aztezken honetan bozkatuko dira. Horren berri ez dugu. Guke aurrekontuen negoziaketa prozesu luze honetan esan duguna da, momentu honek eskatzen duela bestelako gobernantza eredu bat, eskatzen duela gobernantza eredu kooperatibo bat, kolaboratibo bat, eta ez dugu horrelakorik ikusi. Saiakera bat egin genuen Azpiazu sailburuarekin aurrekontuak itxi baino lehenago hitz egin ahal izateko, batez ere aurrekontuen akordio batetik gatozelako, ez? Aurrekontuen akordio batetik etorrita, iruditzen zitzaigulako, eta gainera, bueno, Urkulluk aurrekontuak herri itun bezala aurkeztuta, iruditzen zitzaigulako, hitz egiteko premia hori bazegoela, beste lekutan egiten den bezala, etzen aukerarik egon. Lengoan Urkulluk Iriarteri esaten zionez, bilera eskaera ez genion Urkullu lehendakariari egin, Azpiazuri egin genion, olako txikikeritan sartza iruditzen zain nahiko absurdoa dela. Edozein kasutan guk bai esan genuen, momentuak gobernantza kolaboratibo bat eskatzen duen bezala, momentuak ere eskatzen duela zintzotasuna. Guk ez genuen ikusi gobernuarekin izandako elkarrizketa ondoren ja aprobatuta gero aurkeztu izandako elkarrizketatan eta gure proposamenaren aurrean egin zitzaigun kontraproposamen horretan ez genuen ikusi gobernuaren partetik inolako borondaterik Euskal Herria Bildurekin aurten adostasunetara iristeko eta uste genuen bazala momentu bat ere zintzotasun ariketa bat egiteko eta esateko, batzutan badirela akordioak eta beste batzutan ez direla, eta guk ez genuela parte hartuko etzenaren estenifikazion batean. Eta ez ginela ibiliko, nolabait, negoziatzen ari ginarean plantak egiten ikusten genuenean inolako borondaterik ez zegoela, ez? Eta esan genuen argi eta garbi, uste dugula momentuak gobernantza kolaboratibo eskatzen duen bezala, momentuak ere eskatzen dula herritarrekiko zintzotasun hori eukitzea ez plantak egitea. Eta ez dugu aurten ikusi, desde luego, niolako borondaterik. Eta 30 milioi horiek niretzako badira nolabait hori, ez? Plantak egin nahi izate horren adierazletako bat. Berez, azken lau urteetan lehen aldia izango da Lakoko gobernuak egoera honi aurre egin behar izan diola, bakartasunan onartuko ditu aurrekontuak, aurreko urteetan, PP-rekin, Elkarrekin Podemosekin, edo zuokin berekin, aurrera atera ditu, edo gutxien azuetako bateren bat abstenitu eta lortu du aurrekontuak ateratzea. Kasu honetan, diote gobernutik arrazoi elektoralistek edo mugitu zaituztetela. Hori, behin eta berriro errepikatu, Jaurlaritzak behin eta berriro errepikatu duen kontua da, ez? Prozesuak hasi baino lehenago Azpiazuk ere esaten zuen zaila izango zala urte elektorala delako, ez? Uste dut, legebiltzarreko eztabaida horretan ostiralean ateratzen zen eskusazio no petita edo zera hori, ez? Uste dut hori behin eta berriro izan duela EAJak eta gobernuak ahotan, prozesu guzti honetan, eta esango nuke beraien kezka izan dudala batit bat, ez? Guk saiakera egin genuen lehen urtean bezala, ez? Kuriosoa da, eta nik askotan, Nafarroako eta Madrideko nerekidekin hitz egiten detenean aurrekontu prozesuetaz, aluzinatu egiten dute, dakitenean aurrekontu akordio batetik etorrita,
aurretik, aurrekontu horiek, ez, ba, gobernu kontseiluan aprobatzu baino lehen hitz egiteko aukerarik ez dugula izan, esaten diogunean, ez. Logikak, ez, esaten zuen, ba, guk urri alde horretan edo irailaren bukaeran, ba, aurreko akordioa izteko bilera bat izan behar genula, ez. Bilera hori ere etzan eman, eta segura asko izango zen, ba, logika batean, bilera horretan, prozesu bat itxi, eta bestelako lehen elkarrizketak hasi beharko liratekelako, hori ez da eman nahi izan. Eta nik uste dut horrek erakusten duela, ez da laborondaterik esan, ez. Nik uste dut oso erabitxian ulertzen dituela aurrekontu prozesua gobernuak, ez. Berak planteatzen ditu gobernuak, jartzen ditu aurrekontu horiek mai gainean, eta badiduri gainuntzekok men egin behar diogula, ez. Ez da akordio hori bilatu, bilatu da adesio bat, eta gu hortako ba, ez gaude prest. Hor, Joseba Egibarrek adierazten zuen, ez, beste instituzio batzuetan edo posible izan dena, legebiltzarrean ez dela posible izan, nolabait erakutsi nahian EH Bilduko aurpegi ezberdin bat izan duela instituzioaren arabera, zer egiten zuen? Bueno, nik uste dut aurrekontuak, aurrekontuako akordioak egon diren Nafarroan, egon dira Madriden, aurrean elkarrizketarako prest izan diren gobernuak izan ditugulako, eta izan du zan lehen urtean ere legebiltzarrean. Eta bestelako gaietan ere baditugu akordioak. Gai honetan ez dugu euki. Zanet, iruitze zaitelako badagola hola sobre estenifikazio bat, ez? Aurrekontuen historia honetan eta ez? Badirudi ba, badugula obligazio bat, ez? Aurkezten dira aurrekontuak eta hau da planteatzen deguna eta zuek honi men, ez? Hori ez da herri itun bat. Hori ez da herri itun bat. Herri itun bat eskatzen du atmosfera bat sortzea, eskatzen du elkarrizketarako kultura bat sortzea, eta agerikoa da horiek ez direla sortu aurtengo prozesuan, ez da? Eta, bueno, lehengo urtean gogatzen naiz nola planteatzen zan ez, ba, Azpiazuk jornada, jokaldi maestro bat egintzula, eta Euskal Herria Bilduk ba, ezin izan ziola ezetzik esan egindako proposamenari eta urten. Tekla zeindan jakinda, zeatik ez dute ura aktibatu. Nik uste dut, guri aurkeztu zitzaigun proposamen bat, gure proposamenei mai gainean jarritako gaiei erantzunik ematen etziela. Por cierto, orain, Osakidetzaren gaian, ez, Osakidetzaren krisia handi honetan, ba, medikuek mai gainean jarritako arazo horietako batzuei erantzuten zieten proposamena jarri genituen mai gainean, bai izan Osakidetzaren inguruan, gazte emantzipazioari dagokionean, etxebizitzaren arazoari dagokionean, hoiei etzaie erantzunik eman nahi izan. Beraiek fokoa zenbatekotan jartzen dute askotan, eta guri ez da, guretzako ez da elementu garrantzitsuena, baino lehengo urteko akordioaren 5-1 proposamena egiten zaigun, jartzen zaigun mai gainean, eta gainera egiten da horrelako proposamen bat, ez, tuti fruti esaten nuen lehengo gunean legebiltzarrean, ze jartzen dira proposamen batzuk, ba, guk eskatu ez ditugun gauza jartzen dira, beste batzuk ustez gure gustokoak izan behar direnak jartzen dira mai gainean, eta egiten zaigu proposamen bat gure taldearentzako balio duna edo beste talde batentzako balio dezakena, ez? Eta horre hemen egin behar zaio. Bueno, ba ez guk jarri genituen hor, uste genuen momentuak eskatzen zitula bestelako erantzunak, agerian geratu da egun hauetan ere, gazte emantzipaziorako estrategia aurkeztu Urkulluk, dato izugarriak aurkeztu dira estrategia horren diagnostikoan, bueno, ba, arazoietara zihoazten erantzunak proposatzen genituen, momentu honetan Jaurlaritzak rekaudazio rekorra daka, momentu honetan izugarrizko koltsoia daka Jaurlaritzak, momentu honetan neurri fiskalak ba, etenda daude momentuz, zorpetze politika ere bestera batean erabili daiteke, beraz, baliabide guztiak edo ekuazioko elementu ia gehienak aldekoa genitun, eta falta izan du da ausardia, falta izan du da lidergoa, eta falta izan du da ba, momentuak eskatzen duenaz jabetzea. Eta elementu guzti horiek ez dira eman momentu honetan. Laizte helduko da baita ere RGI edo diru sarrera bermatzeko lege berria, lege biltzarrera bere azken onarpenerako, orain gutxi, pasatu bere azken aurreko urratsa batzordean,
eta abstentzio kritikoa egin duzu. Bai. Esan duzu, okazioa nolabait ere desaprobetxatu. Bai. Bai, nik uste dut aukera galdu baten aurrean gaudela, ez? Azkenean, momentu honetan gertatzen aizegu bai diru sarrerak bermatzeko errentan eta bai beste lege batzuetan datorren hamarkadako oinarri asko jartzen ari gerala, ez? Ta kasu honetan, ba datorren hamarkada oso baterako babes neurri edo mekanismo kolektiboen oinarriak ezartzen ari ginean, ez? Eta aldeko elementuak genitun honetan ere, ze ingreso minimo vitalaren mitaletik 163 milioi datorz momentu honetan, gure ustez balio dezaketenak gehiago eta hobeto babesteko, eta gainera, nolabai, segurtasun vitala hankaz gora dagoen momentu batean iristen zan lege aldaketau, eta gainera, bueno, badakigu, ate joka ditugula transizio handi batzuk, eta transizio horiek gure bizitzak, eta gure, gure bizitzak goitik bera aldatuko dituzte, ez? Orduan uste genuen, transizio horiek justizia sozialaren perspektibatik egin alizateko, eta bizi dugun ziurgabetasun momentuari erantzun alizateko, baliabide horiek eukita, baliatu behartzala momentu hau gehiago eta hobeto babesteko. Eta ez da horrela egin nahi izan, ez? Egia da, aldatu dira zenbait kontu, hobekuntza txiki batzuk ere sartu dira, beti ere kontutan hartu behar dugu hobekuntza horiek direla orain eskaintzen ari denaren inguruan, ez aurretik genuen legeari erreparatzen badiogu, ez? Nolabait esateko azkeneko urtetan eman diren murrizketa eta baldintzen gogortze horretan egindako bide horren zati txikitxo bat deseraikitzen da, zati txikitxo bat, baino aukera galtzen da benetan bestelako oinarri batzuk ezarri ahal izateko. Guk kasu horretan ez dugu akordiorik lortu gobernuarekin, uste dut badugula desadostasun nagusi bat, eta da EAJ, PSE eta kasu honetan Elkarrekin Podemosen babesarekin nahiago izan du da disziplina presupuestaria mantentzea, oza, berdina gastatzea, eta nola baitesan, gastatzen den hori pixka bat hobeto banatzea, eta guk uste genuen hau zala momentua gehiago eta hobeto babesteko ditugun baliabide horiek baliatu alizateko, ez. Eta abstentzio kritikoa baldintza horietan zergatik, tamalez, diru sarrerak bermatzeko errenta hori oso jipoitua daulako, imaginario kolektiboetan eragin handia izan dutela eskuineko alderdiek eta baita ere gobernuan egon diren batzuk, ez, egin dituzten kanpaina etengabe batek, tantakako kanpainak izan dira, baino imaginario hoietan izugarrizko eragina izan dute, eta guk ez genuen nolabait parte hartu nahi gure babes sistema zalantza jartzeko ariketa horretan argudio gehiago emateko saiakeran. Zuk esan duzu datozen hamarkadetako oinarriak edo zehazten ari gara azken boladan, ala dut ebentzat, hezkuntza alorrean ere bai, inpresioa dugu eta inpresioa izango da ziurrenik ere, baina behar bada hezkuntza akordioan, ez dakit, bere momentuan jasotako baikortasuna edo jasotako ilusioa nolabait ere uzten edo desinflatzen ari ote den? Bueno, bada prozeso bat luzea izango dena eta ez dana erresa, ez? Oinarri horiek esartzeak eskatzen du elkarrizketa asko eta eskatzen du hausnarketa konpartitu asko eta prozesu horiek beti ez dira erresak izaten, ez? Guk uste deguna da akordio hori hor dagoela, akordio on badala, eta orain erronka izan behar dela lege on baten trasladatzea. Eta akordio horretan jasotako guztia eta ilusio horiek piztutako elementu horiek era argian lege horretan jasotzea. Momentuz izan dugun lege zirriborro horretan, guk ikusi duguna da orduan adostutako batzuk pixka bat deskafeinatu egin direla, zehaztasunak falta direla hainbat elementu importantetan, eta perspektiba horretan guk uste dugu orain gure alegin guztia izan behar dela hori egindako lortutako akordio horretan ezarritako oinarri horiek bere espiritu eta bere letran, bere osotasunean lege on batean trasladatzen, ez? Eta hortan, desde logo, aleginduko gera, eta gure alegin guztia ingo dugu, ze hontan ere asko doago jokoan. Ze gauden bezala geratzea, ez da aukera bat. Bai? Nerea Kortajaren eskertzen dugu gure lagarturatu izana. Bai, mila esker.